ahulagoa da ikasketa formala eta ikasi beharreko guztia baino. Emakumea ahulagoa da gizonezkoa baino. Baztertua, esklusio sozialean dagoena, ahulagoa da integratua, bizimodu normal, bertako, paperduna duena baino. Herrigintza modu osasuntxo bat aurrera eramatea zailagoa da, edo ahulgune handiagoa ditu, bizi dugun kapitalismo, konsumismo, gure eguneroko bizitza honen aurrean, guk uste dugu parametroa dela, ahulena erdigunean jartzea. Horregatik jartzen dugu, umea erdigunean, euskara erdigunean, herrigintza modu bat egiteko eredu bat erdigunean, hau da, erabaki guneak ere konpartituak izan daitezken gune batean, eta balio, ahulenek izan daitezken balio horiek ere erdigunean jarrita. Gero gertatzen da paradogikoki horrela begiratuta eta teorian eta amestuz, paradogikoki aldade horiek indargune bilakatu daitezkela. Zergatik, ahularen, esango dugu, umea erabiliko dut. Umearen, eta umearen atzean metafora bada, umearen atzean guztio gaude. Umearen begiradatik eraikitzen den gizartea, edo plaza, edo ludoteka, edo hezkuntza sistema, edo giza harreman sarea, begirada horretatik eraikitzen dana, begirada horretatik edo ate horretatik sartu daitezke gainontzeko guztiak. Aiz. Eta hau ere topikoa da, baina kontraposizioan erabiltzeko esango dut, gizon, heterosexual, zuri, arrakastadun, gaur egungo, horren, eta hori ere metafora bada, horren begiradatik eraikitzen den atetik, zein gehiago sartzen da, beraz aparte, inor gutxi. Ez da sartzen emakumea, ez da sartzen umeak, ez dira sartzen edadetuak, ez dira sartzen gaixoak, ez dira sartzen baztertuak, bai, kasi jendearen gehiengoa kanpoan geratzen da. Orduan, ahulenatik sartzen da, irikitzen baduzu atea, mundu osoa sartzen da. Umentzako ona dena, gainontzeko guztientzako ona da. Hizkuntzarekin, euskararekin paradoja edo planteamentua berdina da. Hizkuntzaren ekologiak hori erakusten du, ezta? Ekosistema natural bat, bai, animaliena, landarediena mantentzeko egiten dena da, zer jartzen da erdigunean? Ahulena jartzen da. Desagertzear dagoen animalia edo espezia hori. Eta horren aldeko egin ala guztiak, onak dira gainontzeko guztientzat. Hizkuntzarekin berdina gertatzen da, eta ezagutzen baduzu hizkuntza ekologiak ere hori esaten du, ezta? Hizkuntza txikiaren alde egiten den guztia, hizkuntza guztien aldekoa da. Aldiz, hizkuntza handiaren alde egiten dana, gainontzeko hizkuntza guztien kontrakoa da. Aplikatzen dugu sistema berdina. Orduan, aularen begirada indargune bat bilakatzen da. Ulertzen da? Azken finean, aulak guztiok sartzen gaitulako. Gu hortik abiatzen gara, eta guk 5 oinarri ditugu, eta labur-labur esango ditut, ze ez dia, diferentea. Pixka bat izan lezake guk nola ulertzen ditugun. Bat da, lehenengo gure oinarria da euskara eta euskal kultura. Gure marra gorrietako bada, ez bakarrik aisia euskaraz, baizik eta guk aisiaren bitartez, eta gero pixka bat itzen dugu aisia zerrote dan, nolabait guk planteatzen dugu orokorrean, goazen gizarte eraldaketa bat egitera. Bakititz hauek asko erabiltzen dira, ni neuke bai. Izan ditzak ere mami gehiago edo gutxiago, baina gu planteatzen dugu eraldaketa bat, bere txikian, gero adibide batzu jarriko ditut, eza. Euskararen biziberritzea gizarte eraldaketa bat izan daiteke, guk uste dugu izan behar da. Euskararekin batera, etor daiteke egiten ari garen, berreskuratzen ari garen zerbait delako, dinamismoan dagoen zerbait delako, izan liteke, letra handiz esan da, gizarte hobeago bat, justuago bat, guk gure ingurunean, gure umeekin, gure lagunekin, gure lan munduarekin, gure aisiarekin, hobeto biziko garen gune bat eraiki dezakegu euskararekin. Hori da guk euskarari balio bezala txertatzen dioguna. Nolabait, egiten, berreskuratzen, izan ginen,
edo besteentzako ere nahi dugun hori ematen dugulako, ezta? Bueno, eta hor elementu diferente jartzen ditugu, baina euskararen da euskal kulturaren beraren transmisioa eta guzti hori oso interesgarria ikusten dugu. Baita ere, ume zarotik gaztarora, hor transizio bat egin dezaten, ez? Giro kulturzale batean eta guzti hori. Hor gehiegi nahi sartuko, baina asko hitz egin daiteke horretaz. Bigarren ezaugarria da haurtzaroaren kultura. Eta hau da pixka bat esaten duna, onartzea aurrek euren modu propioa, poetikoa, metaforikoa edo ideala dutela mundua ulertzeko, munduan kokatzeko eta munduari zentzua emateko, beraien bizitzari. Eta hau da, printzipiozko onarpen bat, ezta? Esan nahi du, ezin ditugula umeak gutxietxi. Eta lehen esatezun bezala Blanka, pixka bat, umea ez da etorkizuneko hiritarra, umea da gaur egungo hiritarra. Guzti hau dator pixka bat, Tonucciren besteak beste, Tonucci psikopedagogen ideietatik, ezta? Eta horren barruan jolasaren garrantzia, bai? Jolasaren bitartez, umeak, eta beti umeak jartzen duen jarri helduak, nik ez guk zergatik ez dugun jolasten, badakit zergatik ez, baina guk Oarso aldean ariketa bat egin genuen behin, eta esan genuen zergatik ez dugu jolasten, ez da? Gurasoak, eta umeak zeuden tartean, da umeek erakutsi ziguten, da interesgarria izan zen nola umeek nola ikusten duten jolaste ez duten persona, ez da? Osea, alegia gu. Jolasaren garrantzia, hau pedagogikoki eta mila aldiz landutako elementu bada, eta hemen zuetako askok jakingo duzu, ez da? Tonuccik esaten duen hori, ez? Jolastea ez da denbora galtzea, jolastea da denboran galtzea, eta denboran galduz, eta jolastuz bilakatzen zara heldu. Tonuccik esaten du, 3 urteko ume batek, bere jolasaren bitartez, hori parekatu litekela, zientifiko batek egin dezaken ikerketa bide berdinarekin, hipotesien garapena eta objektuekin eta aritzen direnean. Orduan, jolasa nolabait ikasketaren oinarri fundamentaletako bat bezala hartuz. Behar bada, ikasketa formala eta, zenbait ikasketa formal eredu edo, oraindik ere, asko ikusten ditugunak, hoien aurrean askoz ere indarra handiagoa dutenak eta balio handiagoa dutenak, bai? Jolasak badu gauza bat, eta da sorkuntza. Eta uste du sorkuntza gure bizitzetan eta umeen bizitzetan bereziki garrantzia handia duen kontu bat dela, sorkuntza, bai? Sorkuntzak daka elementu bat, hemen esango bagenu, orain jarri gaitezen denok sortzen, norbeak nahi duna, daka elementu bat, eta da sorkuntzak berdinak egiten gaitula guztiok, bai? Sorkuntzak ez du araurik, sorkuntza ez da bat hobea edo okerragoa. Sorkuntzak, jolasak, umearen begiradak permititzen digu berdintasun plano batera jaistea. Ez zainbeste jakintzak, edo ustezko jakintzak, edo jakintza akademikoak, edo nik badakit eta zuk ez dakizu. Hori ere beste eremu balitzake, baina sorkuntzaren bidea bada berdintasunezko plano bat, bai? Besteak beste, dazkan garrantziez aparte. Aixia ezitzaia, 3. hanka, hau ere nahiko evidentea, ez da? Guk planteatzen genuen ideia bat, gu ez gaude edozein aixiaren alde. Guk gaude aixia ezitzailearen alde. Eta zer da aixia ezitzailea? Zer da aixia? Aixia esan dezagun dela norberak bere kabuz, bere gogoz, berak nahi duena, bere denbora, autogestionatzeko eta nahi duena egiteko tarte bat. Galdetu beharko genuke eta umeen eremura etorrita, ia umeek aixia euren gogoz egiten duten, ia umeei aixiara joatea euren gogoz edo behartuta doazen, ia aixia horretan egiten dituzten gauzak beraiek nahi dutena dan edo goitik bera esaten zaien, zer egin behar duten. Beraz, aixia barin bada eremu libre bat, horrek ondorio batzuk edo kontsekuentzia asko izan litzazke aixia bat planteatzerakoan, ez da? Eta ezitzailea, zer da ezitzailea? Seguraski ideia diferenteak, baina oso antzekoak ere izan ditzazkegu hemen.
helburu bezala, guztiok autonomia lantzea, guztion artean eratzea, zer egin nahi dugun, inkluso guztion artean erabakitzea zer dian balio hezitzaileak, taldekide, komunitateko kide izaten ikastea, elkartasuna lantzea, elkar zaintza lantzea, naturarekiko respetua. Balio hauek izan daitezke finko xamarrak edo izan daitezke aldagarriak. Nik uste dute guzti hauek olako gune batean biltzen garenean, horiek ere diskutitu behar direla eta hitz egin behar dela horretaz, ezta? Aixiaren ezaugarrietako bat guk uste dugu eta garrantzitsua dela baita ere izatea tokian tokikoa, alegia auzokoa edo herrikoa edo kalekoa edo tokian tokikoa, ez du balio aixia diseinu batek, Euskal Herri osoan diseinatuko den aixia bat leku guztietan emateko, izan behar da tokian tokikoa eta tokian tokiko beharrei erantzungo diena, beraz behar horiek jendeak planteatu behar ditu. Kaso honetan, umeetaz ari gara, umeek planteatu beharko dituzte, ez? Tonutxik esatezun, esaldi bat oso polita, ez? Eskolara aplikatzezun, ez? Baina, esatezun, umeari ze geografia erakutsi behar diogu. Umeari erakutsi behar zion geografia da bere auzokoa. Gaizki esan dut. Tonutxik eluke esango sekula umeari zer irakatsi behar diogu, bai? Baizik esango luke, umeak behar da guri irakatsi behar digu geografia. Baina ze geografia da hori, umearen auzokoa. Eta historia ze historia jakin behar du ume batek. Bere familiaren historia. Eta hori da, lehen Arianek esan duna pixka bat, ez da nola lotzen da ume aizialdia eta lehen sektorea eta plaza eta herria eta herrigintza eta bizia egotea eta elkartopagune bat egotea. Hortik komunitatekoa garelako, bai? Eta egia da, gaur egun ez dakit aintzat hartzen den umeak dakarren hori, eozin tokitara, berdin di ludotekara, kalera edo eskolara, alegia beak zer daki bere auzoaz, daki bere lagunez, daki bere gurasoz, daki bere lengusuez, nun lan egite duten, ez duten egiten, auzoan nor bizi den, nor ez den bizi, ote dagoen baserritarrik, ez ote dagoen, ze lan mota zer. Hori da pixka bat, aixia hori txertatu beharko litzateken toki horretan, ez da? Laugarren elementua, pixka bat aixia hezitzailearen azpian sartzen dugu, baina lehen aipatu dana, sormenarena, bai? Sormenaren garrantzia. Honek esan nahi du, norberak sortzen du, taldean sortzen dugu, baina behar bada sortzen dugu guztia, sortzen dugu dena, hasita, areto nekola izan behar duen, edo lau gela txiki izan behar dituen, aulkiak egon behar duten ez duten egon behar, zer sortuko dugu, bai? Guztia, esan dizu eta amesteko planteamentu da, eta hau guztia galdetzen dugu, nola jarri diteke praktikan. Hau dena jarri diteke praktikan umei galdetu gabe, hau dena jarri daiteke praktikan umei galdetu eta euren iritzia jaso gabe, edo eta euren iritzia jaso baina errespetatu gabe, edo eta euren iritzia jaso errespetatu baina ala ere guk diseinatuta. Nola jarri daiteke hau dena praktikan? Egin liteke protagonista kontutan hartu gabe? Segurazki, egin beharko litzateke, esan da, egin dezagun guztiok. Bai, egin dezagun guztiok. Eta guzti horretan, gure planteamendu honetan, umeaz ari naiz, baina sartzen da izan gaitezen guztiok. Bai? Eta gu gure proiektuan, konkretuki Oarsoaldekoan, guzti horretan sartzen gara, gurasoak sartzen dira, sartzen dira herriko gazteak, sartzen dira udaleko teknikariak, Euskararen bueltako edo aixia bueltako erakunde diferenteak, ikastetxeak, modu diferentetan, esan herri batzutan modu batea, beste batzutan bestetara. Baina guk, bilatzen dugun berdintasun planoa soziala edo politikoa da kasik, esan nahi dute, eremu guztietan. Orduan, iritzia eta protagonismoi zentrua emateak esan nahi du, parte hartze prozesuak irekitzea hau guztia abian jartzeko.
Esango genuke plano ideal batean diseinutik bertatik egin beharko genukela parte hartze prozesu bat. Gero egia da, errealitatean gu geuk ere markatzen dizu nola egin behar da batzuetan erabiltzen ditugu teknika itxiagoak edo esan nahi dut, ez? Baina, dana ikasteko prozesu bat delako, ez dakigulako parte hartze prozesu bat utxetik abiatzen, kostatzen zaigulako guzti hori iritzia ematen edo pentsatzen edo taldean aritzen, ez da? Orduan, umen parte hartzea erdigunean jartzea. Honek esan nahi du, ume asanbladak eratzea. Baina ez ume asanbladak bakarrik, baizik eta ume asanbladak eta helduenak, bai? Zertarako, gai baten bueltan, edo zerbaiten bila joateko. Umei parte hartzea ematea ez da erresa. Eskatzen du, eta bereziki helduei eskatzen du kultura aldaketa bat. Eta benetan, umearen ondoan eseri eta esatea, bai, zuk esango duzuna, kontutan hartuko da. Ez kontutan hartuko da, defendatu behar barima da, ez da? Zene dut, bai, berdin bat bezala onartzen zaitu. Horrek eskatzen du umeak entzuten ikastea. Hori nik uste ikasketa prozesu badala, eta baina ikasi aitekela, formazioak antolatuz, ez da? Intuitiboa da, baina baita badaude moduak hori ikasteko, ez da? Ez da bakarrik umeari nolabait ustea antzesten heldua balitz bezala. Ez da antzerki bat, ez da zerbait retorikoa, zerbait benetakoa izan behar du. Ez da umeak udal plenora eraman eta egun batez batek alkatearen papera egitea eta besteak zinegotzina, ez da hori. Parte hartze horretan guk proposatzen dugu lehen esan ditugun elementu guzti horiekin, helduekin, administrazioarekin, botere politikoarekin, auzokideekin, inplikatuak egon daitezken herriko beste jendearekin, hor, egin beharreko formulazio guzti horretan umeek egin ditzaten. Nik adibide bat jarriko dut, politia dalako eta ondo atea zaigulako, baina adibidez Pasaian badago, herriko kezka nagusietako bada, barruti diferenteak daude, badia tartean dago eta herria auzoz auzo juteko ikaragarrizko arazoak dituzte, herritar guztiek, bereziki umeek, bai? Oso distantzia handiak, autobusak gaizki, gero itsasoan motor hartu beharra, garesti eta komplikatua, ez? Esatezu, umeentzako hori problema bada, baina kontuatzen da herritar guztientza dela problema bat, ez? Azken finean. Orduan badago, mugimendu bat, horren bueltan, bide gorri bat egiteko herriko erakunde diferentekin, ez? Orain, hor badau koordinakunde antzeko bat, edo oraindik ez da eratu, baina badaude zea diferenteak, eta ume talde bat koordinakunde horretan sartuta dago. Eta umeak egin dute, proposamen oso zehatzak egin dituzte, oso serioak, oso zehatzak, oso onak, txikiak, baina ordura arte Pasaiko inorri okurritu gabeak. Eta orduan, eurak juten dira, eurak defendatzen dute, eta orain adibidea bideo bat egiten, erakunde diferenten iritzia eta jasotzeko, eta bideo horrekin gero maiatzean aurkeztuko zaie, bai udaletxeai eta bai besteai, eta hor gune bat osatu edo, nolabait, erabaki gunearen zati bat egon dadin, herrigintzako talde horretan nun, umeak ere, barruan dauden berdinetik berdinera, ez? Adibide bada, adibide txiki bat, baina, bere urratsak ematen ari dena, sekula ikusi gabea bentsat, ez da? Orduan, parte hartzea ezinbestekoa da. Parte hartzeak dakartza hala ere ez da parte hartze erabat librea edo egin ezazu nahi duzuna, egin ezagun nahi duguna. Gu jartzen ditugu pixka bat, umei edo esaten diegu bat, denok bezala guztiok egingo ditugu proposamenak. Gero egingo ditugu eztabaidatu, gero egingo ditugu adostu, gero egingo dugu gure gunetik kanpo proposatu, guk proposatzen dugun horrek inplikatu lezaken jendearen aurrean. Auzokideak direla, udala dela, dendariak direla, ikastetxeak direla, ez da zer direla. Beraiei aurkeztu, beraiek zer dioten jaso. Jakin behar dugu ez dela guretzat, dela herritar guztientzat, edota proposamen horrek bilduko lukeen ingurune horretan dagoen jendearentzat. Alegia, ez da umeentzat bakarrik, ez da taldean dagoen jendeentzat bakarrik, baizik guztientzat da. Eta gure hurrengo ezaugarrietako bada,
Eta gainaz, egingarria izango da. Eta egingarriak esan nahi du, guk egingo dugu. Neurri handi batean, guk egingo dugu. Bai, orduan umeek proposatzen badute, nahi dutela ez dakize orubetan, ez dakizer egin, bueno, guk egin behar dugu. Bai, ez dugu ekarriko ez dakize enpresa egin dezan futbol zelai bat, bai? Futbol zelai bat zer da futbolerako bakarrik, eta norri biliko da bakarrik. Eta bi, egingo dugun guztia auzolanean egingo dugu. Eta bueno, horrelako auzolanak egia da, auzolanak ondo funtzionatzen dula herri honetan, hori da gure esperientzia. Ez alperri damakigu gutxinez 500 urte formula horrekin lanean, ez da gauza berria guretzat. Eta auzolanean, ejemplua jarriko izuz, lehengoan jakin genuen, eta guke oarsoaldeko proiektu honetan, batzar hauek, herri batzar, umeak, helduak, udaletxeko ordezkariak eta biltzen garen horretan, urtero udalak adibidez lezokoak zeukan jarrita 2.000 euroko aurrekontu bat, hor sor zitezken ekitaldiak edo proposamenak gauzatzeko, iazko urtean. Lezon adibidez, hilabetero egin dira ekitaldiak egin dira, eta azkenean iaz 700 euro bakarrik gastatu ziren, ez da? Hori udaletxei eta asko gustatzen zaie. Orduan, esan nahi dut, eta hilabetero egin dira ekintzak, eta hilabetero bildu da, 60, 80, ume, heldu, gazte, denetari gauza diferenteak egiteko, herrian, plazan, urrutira joan gabe eta gauza txikiak, ez? Auzolanak funtzionatzen du, balio du, baina satisfakzioa ematen du, eta umei ikaragarrizkoa, eta helduei ere bai. Guk hor formula diferenteak baditu jarrita, ez? Auzolan hori zehatzeko, eta da ofizio, afizio, norberak zer du emateko, zer eskaini lezake taldeari, eta zer jaso lezake, beste bada proposatzen dunak antolatzen du, eta orduan egiten guztia, azken finean oso diru gutxikin egiten dira gauzak, bai? Lortzen direlako materiala, gauzak, edo janariak, edo bestea, edo implikatzen dien erakundeak datozelako auzolan proiektu batera, bai? Inor ez dator kontratatua, inor ez dator. Orduan, auzolanarena da gure azken ezaugarria. Hau da gutxi asko gure proiektu edo gure oinarriak, ez da? Gauza batzuk oso gauza txikiak egiten ditugu. Baina badute gauza handiago bat izan daitekenaren hazia gordetzen dute. Eta da nolabait, azken finean prozesu, ikasketa prozesu badala, oso garbia, eta eraldatzailea ere bai. Eta eraldatzaileagoa izan daitekela. Gainera, ez da? Eta hasi gaitezke, ume batzuk eta guraso batzuk edo gazte batzuk, ez dakit, herrian pareta bat txukuntzen edo pintatzen edo dana dalakoa, baina horrek irakaspen bat erakusten du. Bai herrigintzan, bai auzolanean, bai parte hartzean, bai erdigunean nor dagoen, eta ari garen, ez? Eta hortik, joan daiteke, asmatuko bagenu eta indarrak bildu, joan daiteke handitzen. Edo bentsat, gauzak egiteko beste modu bat, posible dela eta segurazki beharrezko dela ikusten, ez? Ondo? 15. Guain labur egin dut. Eta eneko testigu da nire akatsa izaten dela, luzatzen naizela ez da egin nola. Eta gaur propio. Bai, ez bestela esan nahi nizuen biltzen garen talde hori, azken lehengo astetik ja handitu dana, eta horrengo astean gehiago handituko dana. Ezagutuko ezue gaineaz, ez, hau txatxilipurdik aterazun, baina talde horren arian edo, itzulita Tonutxiren liburua, aurren iria, eta hemen Tonutxik asko ezagutuko ezue. Gu Tonutxi hartzen dugu, interesatzen zaigun punturaino, eta hor nire aurkezpenean jartzen nuen herri zitzailea guretik
nik uste gauza guztiak guretik pasabardiela gure kulturatik, gure hizkuntzatik, gure auzolan tradiziotik, edo gure egitura gintzatik, edo gure herrietan daun elkarte gintzatik, eta gure hezkuntza sistematik, eta guzti horretatik pasabardala, ezin dela ekarri tonutxi bazea bat balidu zela, ez? Parakaidista da bezala ona, eta arek esaten duena goiti bera betez. Bueno, baina hau, itzuli genuen, interesgarria delako beha proposatzen duen, umeen bueltan, ez? Ezagutuko duzue, baina umeen bueltan beak egiten duen proposamena oso politikoa da, ez? Bozka eskubidea, udaletxetan umeen kontseiluak, eta horrelako kontuak, bueno, interesgarria. Guretzako ere interesgarria da gauza bek euskeraz jartzea, eta gure asmoare izango litzateke mendik aurrea, bueno, interesatzen zaigun jendearen testuak, baliagarri zaizkigunak, formaziorako jendearen eskura jartzeko, euskera jartzea. Gero, iazko maiatzean, tonutxi bera ekarri genuen, ikasiren laguntzarekin, ez? Jardunaldi batzuk egin genituen Donostian, da tonutxi ekarri genuen, ez da? Eta... hemen tonutxi gero ikasikatea zuen monografikoa, bertan jasotako ponentzia guztienak, batzuk ezagutuko dituzue. Eta hain zuzen hemen fotoan ikusten duzuena hau tonutxi da, eta hau da nik esaten dizuenan umeak Bidegorriaren, Pasaiko Bidegorriaren sarean, sartuta daudenak, ez? Eta hemen justu ikusten duzue mural bat pintatua, umeek pintatu zutena, beraien proposamena, Pasai Donibanen beraien proposamena agertuz, Bidegorri bat nundik egingo litzatekeen, eta motorak dia badian barrena dabiltzan txalupatxoak, horiek nundik joan barko luketen, nola saretuko liateken, nola hori dana sartu barko litzateken lurralde buseko zeran, eta guzti hori proposatu zuten umeek. Umeek proposamena hau nola egin dute, haure importantea da esatea. Gu normalean, da kasu honetan, biltzen gara umeak eta gurasoak ere bai. Eta irakasleak ere badaude, heziketa munduko jendea, edo nor etorri liteke, edo nor irekiak dira, batzar guztiak irekia dira aldiro. Aldiro. Horre dakan gauza on guztiakin, etorri litekela beti jende berria, eta gauza txarra, batzutan inberrezula beti berrasi bezala. Baina, berrastea ez da beti hain txarra ez da. Eta orduan nola egin zuten? Umeek kezketako bat hau azaldu zuten, ez? Eskola berera dijoaz 4 barrutietako umeak, baina astean zehar eskolatik kanpo oso zaie elkarrekin egotea, lagunekin egotea. Oso komplikatua da hori Pasaian, ez da? Eta hortik hasi zuten proposamen hau. Horretarako, saio pare bat egin zituzten Koldo Telleria, hau da arkitekto bat, Hiriak kolektibokoa, EHUko irakaslea, eta honek lan egiten du, arkitektura soziala edo arkitektura parte hartzaile formulekin, alegia. Hemen zer egin behar dugu? Gozen hitz egitea, gozen proposatzea, gozen parte hartzea egitea. Ez arkitekto bat edo udalak erabaki, hemen egingo da hola, edo ala, edo bestela ez. Gozen diseinatzea hemen. Ume hauek, Koldorekin intzituzten 2-3 saio, Koldorekin eta Koldoren ikasleekin, arkitektura ikasleekin. Saio parte hartzaile batzuk, bai. Beraien proposamenak nola ekarri plano batera, zer esate zuten, nondik joan ziteken bidea edo ez, eta gauza hori. Eta, hortik atera zuten beraien zera. Guk planteatzen ditugunean batzar parte hartzaileak, normalki egiten ditugu umeenak alde batetik, helduenak bestetik, eta beste batzuetan, edo aldegun guztietan, baina horrek ere bere prozesua eskatzen du, bildu egiten ditugu, bai? Hori da bat. Gero, ekintzak egiten dienean aixiakoak, umeek proposatutakoak, prozesu guzti hori, parte hartzaile guzti hori, bideratzen dute talde horretan dauden helduek. Eta hemen igual ezitzaile asko zaudete profesionalak eta igual intrusismoa izango da, baina. Guk esaten duguna da, taldean gauden guztiok gaitu behar gara. Denok ikasi behar dugu egiten. Orduan, formazio batzuen bitartez, eta irakurriz, eta elkarren artean ikasiz, gurasoak edo izan daitezke parte hartze prozesua zuzendu dezaketenak.
bai? Alegia ez, zuek ezagutzen duzu ondo, ez? Baina, hori nola egingo da eta bestea, ez? Orduan, guk bai sinisten dugu baita ere, gauden guztiok ikasi dezagun, gauden guztiok izan gaitezen. Eta ni badakit askotan da guri, orain dela 2 urte gertatzen zitzaigun, denoi ez da. Horrelako planteamentu baten aurrean, ikaragarrizko beldurra, baina nola guk umei galdetu, baina nola ez dugu sekula egin da, eta gaur da eguna, 2 urte eta gero, guain berriro egingo dugu beste formazioa sakontzeko, zera bidean zalantza handia sortzen dira, ez onduari gara, gaizkeri gara, baina bentsat jendeak oso modu naturalean egiten duna, ikasi duena, teknikak, moduak, jolasak, besteak eta besteak, bai? Eta berdin helduekin ere bai, ezta? Orduan, gutzako horrek ere garrantzia du, bai? Eta ero batzar horietan, lehen ere insistitu dut, baina importantea da guretzat, gure planteamentua dalako udalaren ordezkariak ere hor daude, bai? Eta, printzipioz, gaiaren arabera erabakiak hor hartzen dira, bai? Motorak lurralde busen sartuko dian, evidentemente ez dugu erabakiko. Petxatzeu diputazioak, zait, noren eskudongo da nori, ez? Proposamen bat egingo da herriko gainontzeko eragileekin batera, ez? Baina beste ze aisia egingo duten, edo zer egingo duten larunbata arratsaldean biltzen dianak, eta hor, udaletxeko ordezkariak ere egoten dira, hor erabakitzen da, bai? Hor erabakitzen da. Eta orduan, kasu horretan, udala ekintzen gauzatzean izaten da laguntzailea. Alako areto hartuko genuke, edo beharko genuke, erabili ezakegu megafonia, edo bestea, edo ez dakizer, edo plazan jarriko dugu auta hau, baimena badugu, ez dakizer, saiatzen gara hori ere, umek gestionatu dezaten, jundaitezen udalera, jundaitezen bulegotara, galdetu dezaten, hitz egin, hau eta hau egin nahi dugu, egin daiteke, bai, baina horretarako beste, da ikasketa prozesu oso bat, ezta? Hoxe, dana ez da ideala teatzen, ez da gutxi dore, zorionez, ez dela, aberrazio bat izango zen. Eskerrik asko, Lorea. Bale, zuei. Izan da bai Lorea eta bai Blankan egin eta oin, besteik barik 10-15 minutuko deskantzu bat ingo dugu eta jarraituko ondoren lehenengo eta behin Bergarako aisialdi ereduakin eta dagoen egoerakin. Aisialdian zer dauen, baina beste batzuk agian ez, bai? Orduen, motz-motz azalduko dotzuet. Bai, jarritxe duket. Bai? Nik azalduko dotzua beban honetan, eztabaidagarri da bai, nik esango dudan dana aisialdia dan ala ez, bai? Lehen Lorea komentau dau aisialdiaren oinarri zen askatasun hori egon beharko litzakela, bai? Orduan, segurutik eztabaidak luze joko leuke komentauko dudan dana aisialdia dan ala ez erabakitzen, bai? Baina bada eskola orduetatik kanpo Bergarako ume eta nerabiek dauzkaten zerbitzu batzuk, bale? Orduen, erdigune moduan edo Bergarako aisialdia kontuten hartute, erlojuan moduen egingo dut, lehenengo daukegu ludoteka, bai? Agorro zinen dauena, nik aitxetu ingo dutzuet gane-ganetik, ze gero zerbitzu, amendazen zerbitzu asko jardun euskera alkartiek kudeatzen da bezenez, berak azalduko itxu hobeto, bai? Nik bakarrik aitxetu ingo itxut. Orduen, ludoteka, astelenetik, barikura, zabalik egoten dan aisialdi zerbitzue, bai? 4-12 urte bitxarteko umiei zuzen dute. Kolektibo horri zuzen dute. Horrek ez dago esan nahi, erabiltzaileek adintarte horretakuek dianik, bale? Daukago alde batetik ludoteka, auzuetan bebai modu paralelo baten ludotekak dekoguz, Bergaran ludotekak daz bata dau Angiosarren eta besti dau Osintxun, bai? Angiosarreko zitzaile gainera gurekin dekogu gaur. Orduen, Angiosarren eta Osintxun, pixkat adinen nahasketa askoz modu naturalauan emoten da, bai? Nik esango neuke, ixe jaixotzen dien momentutik eta kalera irtetzen dien momentutik, DBH arte eta baitxe DBH-ko batzupe bai, gurekin anibiltzen diatzera eta aurrera. Auzuek txikitxokuek dekoguz, bai?
txikitxokuek Bergaran sortu ziren, lehenengo txikitxokue, ez dakit ondala 4-5 bat urte edo sortuko zan, herrixen gurasuek eukien premina bat, eta da, aterperik ez dauela, bai? Umiekin jolasien egoteko gune estali baten falta zeuen. Orduen, guraso kolektibo bat udaletxera hurbildu zen, eta, udaletxiek ikusi ban baietz, ez? Gainera nik ez dakit segaitxik, baina Euskal Herrizen herri guztietan pasetan jaku bardine, bai? Eurize dekogu 365 egunetik 300 egunetan, eta dekogu zen jolasgune guztiek libri edie, bai? Orduen, ez dakit, da, benetan azterketa sakon bat einbiko geunke, bai? Zer pasatzen dan. Orduen, txikitxokuek hortik sortu ziren. Badaz, auzobi, kasu honetan Zabalotegi eta Martoko, auzo horretan lehen eskola txikixek esan, eta azken guztietan eskola txiki horretan auzoko gurasuek ez da beixenik emon, beraz libre gelditzu ziren. Eta udaletik egin zan gauza bakarra zan, espazio horrek ekipamendu minimo batekin, bai, psikomotriziarako materiala jarri zan, eta printzipioz horrez da ezer bideratzen die gune ireki eta libreak gurasuek juten die, udaltzainak zabaldu eta sarratu eitxeitxue, bai? 4:00 zabaltzen die eta 8:00 sarratzen die. Eta gurasuek die bertan eitzen danaren arduradun. Txikitxokuek orduan, komentau duguz. Udaleku irekixek izango die ustalien herri geixenetan, bai, umientzako aisialdirako dauen, gauza garrantzitsuena, edo behintzat udaletik antolatzen dugun horretan, bai. Eta izaten da, Bergarako kasuan 3 aste eta egunien 3 ordu. Begiraliekin pasatzen da biesenak. Gero daukagu gaztelekua, bai. Teorikoki eta guk daukagun ibilbide horretan, Blankak ondo azaldu daben gaztematika horretan, bai, ibilbide horrek aisialdi horretan naturala izenbiko leuke, hau da, ume batek bere leku eukibiko leuke ludotekan, bai, eta gero ludotekatik gaztelekura pasatzie be modu naturalien, gertatu beharko litzakela ulertzen dugu, bai. Gaur egun hori ez da holan gertatzen, bai, eten bat daukagu, 9-10 urte inguruko umiekin eten bat daukegu Bergaran, eta, hori da guk zuzendu biharreko kontu bat, bai, hau da, ludotekak ez dauela erakartzen 10 urteko, 10-12 urteko umerik, bale? Gazteleku orduan, komentau dutuen moduan, areto honen beste kaldien dago, bai, orgoratxu hau dau, Zabalotegin, eta ludoteka ez bezala, gaztelekue zabalik egoten da, barikutik domekara, bai? Arratzalde iluntzi partien. Eta horbe, aisialdi bideratua daukagu, eta ezitzaile, bai? Ezitzaile batzukin dauz, eta bertan egoten die, Zabalotegin. Beste kaldera jungo naz, musika eskola horregaitik esan dotzuet hasieran oso eztabaidagarri edala nik konbetetan dotzuedan dana, aisialdia etedan, bai, ala ez, bai. Baina musika eskola, Bergarako umiek, bertan musika eskola dau, aukera desberdine dauz, instrumento pilo bat, bai. Musika eskola horretan sartzen dut nik musikarekin lotutako gauza guztizek, bai. Sartzen ditut, hemen dazen, herrixen dazen abez batzak bat baino gehiago dauz, instrumentuek, bai, musikoterapia, eta bai. Jardun da herriko euskara elkarti eta bertan dau aur nerabe eta gaztientzako arlo espezifiko bat, bai, baina hori saioak azalduko dozku berandutxua. Euskal dantzak, bai, Bergarako ezaugarrietariko bat da, momentu honetan eskaintzen die Euskal dantzak, Zabalotegin bai eskaintzen die Euskal dantzak, baina egiz esan gurasuen aldetik beti egoten da zalantza zer egin behar dan umiek Euskal dantzetan apuntatzeko, bai, ez dago herri mailan oso egituratuta, bai, bi talde dauz, bai, gero beste talde bat norbanakuekin eta zuzenien ibiltzen dana, baina eskaintza hori be badaukagu. Eskola kirola berez ikastetxiek eta udalak
elkarrekin antolatzen dabien zerbitzua da, bai? Umiek ikastetxien bitartez apuntatzen die eskola kirolien, eta hainbat kiroletan parte hartzeko aukera egoten da. Eta gero, eskola kiroletik aparte, klubak, bai, bebai badauz, kirol desberdinetako klubak, bai, baina funtzionamentu erabat desberdine da. Eskola kirolarena eta klubena. Hor jaso ez duguna eta Bergaran inderra deukena da artearekin lotutakoa, bai, badago kolektibo bat behart deitzen dana, bolun daukana bere egoitza, eta umiekin lan eitzen dabena, bai? Bai pintxuran, bai eskulturan, bai, arlo hori Bergaran badau. Eta gero, ekimen pribatuak, nik esango neuke azkenengo 2 hamarkadetan ekimen pribatuen jardune grafiko baten bisualizauko bagendu, oindala 30 urte ekimen ekimen pribatuan bitxartez eitzen zan, bai, dala musikie, ez dakit, ni neube musika ikastera etxe batera juten nintzen, hori danok eukiko dugu, igual dantza ikastera bebai oso modu pribatuan eitzen zan. Gero ja, gauzak antolatzen, arautzen hasi ziren, udaletxietatik hortik sortu ziren musika eskolak, eskola kirola eta abar, bai? Baina nik esango neuke azkenengo 5 urtietan, eta suposatzen dut izango dela krisi xai irtera bat opauguran, barriro hasi da, bai? Adibidez, Bergaran dantzaren inguruen, dantza garaikidea erakusteko, ekimen pribatuak sortu dira, bai? Eta nik esango neuke txampiñoi esaten dut, baina ez dut konnotazioekin esaten, bai? Txampiñoi desberdinek sortu diela herrixen, adibidez burure etortzen jataz, dantza garaikidea, bai? Dantza klasiko erakusteko, horredanak ekimen pribatuak izango dienak. Eta nik uste dut, gero eta, bai, azkenengo azaldu dudan arlo horretan, Bergaran behintzat, gero eta txampiñoi gehiago sortzen da bizela, bai? Orduan, hau da argazki orokorra, bai? Lorea komentatu daben moduan, aisialdiaren inguruan hausnarketa bat egin baldin badugu, tokian tokiko realidadie kontuten hartu bidugu, bai? Bergarak daukan realidadie inguruko herrixekin oso desberdine da, bai? Herrixek dekozan ezaugarrixek gaitxik, Bergara daukan ibilbidea itxik, eta orduan, nik esango neuke argazkia hau dala, bai? Eta eraiki behar duguna argazki honetatik abiatuta eraiki beharko dugula. Bere gauza on eta txarrekin, bai? Baina hause da, daukagun argazkize. Eta igual oin zaiok azalduko dozko beto bajardunek zer egiten daben. Bueno, hasiko naiz, pixkat orokorrian esplikauko zuet jardunek aizialian, hori dauzkan... Jarri hona. Vale, alde batetik, txapligu izenez ezautzen duguna, hau asteburuko aizialdea da, dago pixkat bideratuta 8-12 urte bitarteko gaztiendako, larumat eta igandetan, 5-etatik 8-etara, Zubitxako eskola sarrian gare oin, bai, eta, gutxi gora bera hori, itxen die ekintza desberdinak, jolasak, eskulanak, irterak, hilabetero itxen da programak eta bat, ezitzaiekin, eta, bai, baloratzen die, itxen dien ekintza horrek zelan jundien, eta balorazio bat itxen da, eta horren arabera, programaketak pixkat bideratzen die, erek eskatu deben horretara, ez? Eta gutxi gora bera, hori, 80 aurre inguru ibiltzen die, eta izaten da ikasturte hasieran, normalian izen emate bat dago hor, apuntatzean idaben apuntatzen da, eta gero asteburutan aukera dauke joateko, edo ez, bakoitzak ikusten dau, eta hasten da urrian eta ekainera arte izaten dau. Gero ludotekia, hau daran egitasmo bada, lehiaketara irtetzen da, eta bagoiaz ja urte batzuk, 2015ko ekainera arte, gauza kondo baldin badoiaz, hor jarraitzuko ulanean, eta guk kudeatzen dugu jardun Euskal Elkartiak. Astelenetik ostiralera, nagorek esan daben bezala, bertan bi begidalerare, agorro zinen, eta bertarako lan modua ero da, itxen da hilabetero programaketa bat,
eta programak eta horretan ipini dana ero, ludotekan bertan lantzen da. Balore desberdinak, helburu desberdinak, programaketan hor txertatuta doiaz. Gero gaztelekua, hau bai udalan egitasmoa da, lehiak eta bitxartez kudeatzen dugu guk, eta, aurten izango da, 2014an, uztailera arte kudeatuko dugu, eta gero berri urtengo da lehiaketara, eta, ikusiko gaber. Hau, ostiraletik igandera, 12-17 urte bitxarteko gaztien dako, 3 begirale, nagorek esan daen bezala Zabalotegin, eta hemen bebai, itxen da programaketa bat, gero irteerak eta bebai egoten die, gaztien iritzi xabe kontutan hartzen die, baloratzen da asko itxen dien gauzak gustokuak dien, ez, hori dana be pixkat lantzen da. Udaleko irekiak, udalan beste egitasmo bat, uztailean itxen da, 3 astez, goizetan, eta, honek die hori joan zan urteko datuak, 283 ume gutxi gora bera, udaleko irekiak osintxun eta angiosarren bebai itxen die, han bebai egoten die zitzaile batzuk, osintxun da bai angiosarren da gero bergaran. Momentu puntualetan, udaleko irekietan bebai, osintxukoak eta angiosarrekoak behon utzetortzen die, hemen itxen dugu danok ekintzak danak batera, eta pixkat hori. Gero beste udaleku batzuk, udaleko itxiak, goia surte batzuk, Arrasateko Txatxilipurdi elkartiak, Indasora Luzekuakin batera, itxen ditugula udaleku itxiak, Baiarako Euskal Udalekoak bezala ezagutzen dienak. Eta hemen adintarte desberdinetarako itxen ditugu, egon aldixak die, eta joan zan urteko kasuak adibidez, hori. 10-12 urteko gaztien dako zerainen inzan, 12-14 garaionen, eta gero 14-16 kostala kostan. Oso ondo baloratzen da, gainera, bizkat, gure, euskera elkartien arteko horre, ez dakizela esan, elkartzen gaz, eta horregi guretako oso aberatza da, danon artian itxea olako lanketa potolo bat, eta oinartola balorau da, eta urten bebai asmo berdinekin gabiz. Eta listo, pixkat hori da jardune gaur egun kudeatzen daben gauzak, ekintzak, ero hori. Nire partetik. Eskerrik asko Bixoi eta zuzenian denbora galdu barik, igual enekok benarako ezagutu dugu eta bain beste eredu bat ezagutzera goia, ez? Arrasaten nintzen daben egun ondan, hori? Nire hasiko naz Albert Einsteini buruz hitz egiten, ze guretu lertzie nire posizioe. Albert Einstein kokatzen duzue, zelako esan bera. Bera gontzan, 20. mende hasieran, estatuetutan itzaldi sorta bat emuten herririk herri, eta euken txofer bat. Eta txoferrak eruteuen Albert Einstein itzaldixetara. Garai hartan ondionetzen telebiztaik eta jendean aurpegisa etzan ezauna. Zueke kokatzeko. Eta egun baten txoferrak ez ezutzen, behitxu, horremeste itzaldi entzundo zeuriek, kapaz, naz, neu, oso horik emuteko zure itzaldi guela. Etzara kapaz, bai kapaz naz, etzara kapaz, bai. Eta urrengo itzaldira fanzien, Albert Einstein txofer jantzitxa, eta txoferra zintzilari jantzi batekin ez dakizelako den, jantzi hori baina zuek irudikatu. Eta txoferra zizan barriketan, eta emuneuen itzaldi osue goiti bera klabau. Ostia, jendena txaloka, bestie, eta euen lehenengo filan, tipo bat, tipo listillo horritako, pedante horritako bat, eta kriston galdera kosmiko komplikau behin zutzen, txoferrai. Eta txoferrak alik eta indigno mozu honenekin esan zutzen. Horren galdera inozoa da, nire txoferrak be erantzun aldotzule. Eta antxe altzauzan Albert Einstein, eta berak erantzun zutzen, dako genera filipauza hoen, ez? Eta tipoan txoferra zelako nivela dauken, imaginau bera zelako dan. Hau da zuek kokatzeko neu gertu nahuela txoferretik, Albert Einstein, baina hau da, galdera batzun erantzunek ez dakitx, ze ni bulegoan itxendo lan,
ez da iguala bulegoan lan itxiala ez zitzaile moduen umiekin zuzenien, bada hemen eskubaloi jokalariren bat, ni baino erreferentzia hobiek ditxune, baina, bueno, lotza eta agenda tartie kontuko ez da ulotu bere interbenzinue. Eta eroan euken pentsaute ipuimea kontatzea, baina ikusitxa zako giru dauen, bergar bat izkatu dutzen laguntzeko lankide dauken landerrei, eta jolas bat ingo dugu eta altza da no, mesedez. Venga. Eta landarrak azalduko dauzku zer da behar duguna. Hola, experimento. Hain talde hori zain inoiz eta Ez da hain sekula. Orduan. Esan. Hala sortetzen da. Hori da. Dauko bi aukera, un bitale o talde bakarrian dano batera. Talde bakarrian. Orduan, halo, vuelta. Hacia beira. Eskua ahora. Eta ipurdia kanpora. Eta poli gano kartera. Atzera. Kartera. Ipurdiren bat. Ja, stop. Eskua ahora, Esku batek ez da topa bio, eta ezin esan zuena. Danok bideu zuen esku bat. Danok esku bat. Hemen eskua libre hemen. Eskua libre. Eskurik libre. Eskua libre. Hor, hemen. Cambio, vale? Bai, itxoen, bestela karrinik. Oso ondo. Vale, danoko esku bat. Hemen esku bat. Hemen nimen... Ah, bai, jazta. Jazta? Bai. Hemen badago. Badago. Vale, ya está. Listo. Dalo lotuta gare. Oi, soltau en bigaz. Bai, eskuak askatu. Soltatzeke. Bai? Bai. A ver, zela lotutzen da. A ver. Zela gazeu. Bai, ni... Ni paso una zaztitik altzau. Ah, baina... Ez. Tu pasau, gure haietik. Haupe, Hori da. esta formazioa zaiola, Bai. A ver, guia... Eskazabaldu kataia. Bai. Hemen ez gabitz berriro be, bai, baina ez duen behar kate igualak. Txoin, Eskua... Eskua solte dau. Bai. Oh. A ver. Balzo gaineti pasau. Ni gaineti pasau binaz. Bai, azpitxik. Bai, azpitxik ez. Oso ondo. Primera. Hemen da beste korapillo bat? Lander, hemen da beste korapillo bat, A ber, zela askatu geiken da. Bai, a ber, zela soltau geike korapillo hau? Gaineti be bai. Gainetik, azpitxik... Eta gaineti pasau. Hori da. Oso ondo. Bueno, bai. Oso ondo. Bueno, ontxe, arrastera heltzen denean Bergarako jaure gixei buruzko PowerPointak sartu zenkie sekula egin jolas handixena be egin jozuela. Bueno, onja zerixo. Eskarrak ezautzen zuen. Bueno, gaur nator kontatzera apurtxo bat, berramesten egitasmue edo arrasteko ludotekatan egondan prozesu bat, apur bat, gure lana eta gure lana ulertzeko modue eta egitasmoan bertan aldaketa batzu planteo ditxuna. Dana dator, Usaitxe plazan dau ludoteka bat, udal zerbitzu da, Sarrazeten 3 usos berdinetan, eta zuek irudikatzeko plaza da, lehen etxibau doztie, bolun omen dau burdinate deitzen den plaza bat. Etxe arteko plaza bat, nahiko barrixa, baina ez denak gehiagi erabiltzen. Kenduta gabaz, hemen antza botelloa egiteko afizioa hemen dau. Arrazeten ez da hori eta gabaz beste ibiltzen. Kontu da, bertan dauela udal ludoteka, nahiko berriena, 2007an jarri zena martxan, eta, hasi zan nolabait, ordu terdi, 3-8 edo adintarte bateko umiak egote ziren, eta beste ordu terdi, 8-tik 12 edo, ez? Baina, urte batzuk igaro ala, 3 urtera, ohartu ginen erabiltzaileak gutxitzen eusela, nolabait,
alarmatxo batzuk piztu ziren, behintzat kezka bat o jakinmin bat, zer ari da gertatzen ludoteka hontan, zergatik hau, ez? Eta hemen, udalakin batera hor, hasigitzenian galdetzen gure burua zer ari dan gertatzen, bueno, bastakit nola okurru jakun kontu iraultzaile bat, zala umei galdetzea. Diot iraultzaile ze daruegu 25 urte udalekuak itxen eta ondala gutxi arte sekulaz dutzu pregunta bebre izelako udalekoa gure dituen. Osa, generalmentien ikasketa dune ezitzaiok gare mai burutsuak itxen ditugunok pentsetako umientzako onena zer dan. Asmotxar barik, baina benetan euren hitza kontutan hartu barik, ez? Bueno, ziginen eurei galdetzen, ez? Bueno, ze pasatzen da, zergatik ez duzu gure tortzia, bueno, zein benetan arrazoi, ez? Eurak lehenengo gauza esan zuzkuena zen gu beti barruan. Ez, nolabait eurentzako bakarrik ikusten dugula espazio itxiak. Eta horri tiraka ziginen konturatzen arrasaten eta beste leku askotan, azkenengo 2 hamarkadatan, 3 hamarkadatan jolasteko espazio libriak asko gutxitu diela. Inglaterran bada soniburuzko ikerketak, bau elkarte bat Play England, Googleen sartu eskero informazioa lortuko dozue, hauek egin daue neurtu daue inkluso portzentaitan zenbat eremu galdu dien azkenengo urtietan. Bada horri buzko ikarketa, hemen zoritxarrez ez daukugu horrelakorik, ez? Hortaz, gu beti barruan, guk eukegun beldurra ez zitzaien moduan umeekin kanpora irtetzeko, ze badakitzue erantzukizun kontuek, aseguruak, bestea, zehose pasatzen bada, arrasaten kotxe asko dau, trafiko handia, ufa, ez? Eta, baina, karo, zan, edo alegintzen gara, umeen borondate hau bada zerbait egiten kanpora begira, edo bestela larri bilbia gare. Dinot, apur bat etorkizuna begira, ez? Horrez gain, arrasaten, hezkuntza formalak, azken urtetan aurrera pauso nabarmenak inditzu. Hezkuntza formala gaur egun, eta hori zue jakingo zue ziurrenik, ez da batzuk aurtzenan ezautu ginen hezkuntza. Osa, uste du, arrasaten bintzat, aldatetik arizmendik, Rafael Cristobalen proiektuan arira indakuek, herri eskola bebai, gelen antolaketan eta beste hainbat kontu aldatu ditu, lehen agian aisialdia oso erraz bereizi alzan begikolpe batez, ez? Gela bat zer zen eta zer zen ludoteka bat. Gaur egun hori apur bat difuminatu ez otedan, ona da, uste dudala, aisialdiak aldarrikatu ditu nahin bat kontu, hezkuntza formalak bere inditxula, baina horrek guri nolabait ekartzen du bestelako erronka bat, ez? Nola egiten dugu gure espazioak erakargarri eta zein gogoeta egin behar dugun, ez? Gero egiteko fobia. Alba da gurasoak kanpora. Eta ez ginen eroso sentitzen lanian ez hitzaileok gurasoak aldamenean egonda. Gaur egun hori ez da holan, egondalako gure baitan gogoeta bat eta gurasokin lanketa bat, baina garai hartan ikusten ginen bi espazio oso banatu moduan, ez? Nun hasten zen aisialdi zitzailea, eta nun hasten zen gurasokin egin beharreko lanketa, ez? Eta amaitzeko, Usaetxe dauen plaza, Usaetxe plaza duen auzua deitzen dara Uribarri Erguin, nahiko dormitorio geratu danan sentsazioa eukegun. Horri buruz ez da ikerketaik, ezin dugu frogatu, baina kontu bat, datu bat, ostegunean bertan Arzteko Udaleko euskara zerbitzuekin euskara erabilera neurketei buruz hitz egiten, Arzteko Udalak urtero egiten du neurketa. Kalean entzundako konbertsazioak, hizkuntzatan eta bar. Eta ez da neurtzen bakarrik ze hizkuntzatan dan, baizik eta konbertsazio kopurua ere. Nik arratsaldaten entzun dut 100, nik entzun dut 150, entzun dut 20. Badaukogu errenkada bat, azkenengo 18-20 urtetan entzundako konbertsazioa eta auzuetan jetxi da ikaragarri entzundako konbertsazio kopurua. Horrek esan nahi dau, auzoetan kalean jende gutxiago dagola, eta hau izan alda froga bat. Noski, ez da ikerketa bat horretarako egina, orduan be pintzakin hartu behar da igual, baina bueno,
intuizio batek berresteko agian balio dago, ez? Eta segatik da guretzako auzo dormitore izatea txarra, guretzako aurrak ekosistema bat behar dauelako, ez? Eta gehiago aurra planteatzen ari bada kalera irten nahi dauela, ez? Ze lehenengo galdera da, kalea prestatuta dago horretarako? Da zen kotxeak, da zen egitura kaleena dauena, ez? Eta gero bebai, konturatu ginen, Gasteizeko egin dien Salburuan eta egin dien etxe pilo horreitan, ez egotea komertziorik, ez egotea tabernaik, ez egotea bizitzak, dakarrela be jendeak kalean gutxiago egotea, eta askoz denbora gutxiagoz. Eta horrek ere inseguritate puntu bat emuten dauela, bastakit, ez? Agian bestelako auzo bizi batzuk emuten dauena, ez? Hauek aratabe die hori, beharko litzake honi buruz sakonago ikertzea, ze diega interesantiek, guk abia puntu moduan hartu genitxuna, ez? Orduan, zertan hasi ginen pentsatzen, lehenengoa zen desprogramatu. Generaman denbora bat programazio, aurre programazioa, helburuak, iruileka, hilabeteka, baina, karo, ez, zuk egiten duzu programazio bat, soi ezorra, eta nik bezui ez dut galdetu, aber jolastean nahi dozuen edo ez. De facto esan dut, ala, altxa. Batzutan horrepe ze pentsa emun barko leuke, ze imaginatu batek ez dut ez nik ez nahi, o gaur ez duke gogorik. Bueno, horrek seguro esati, programaketak ari garela alegintzen, abiatzen, purat aurren beharretatik, dauen temperaturatik, eta ez horren beste guk diseinatu eta aurrera eramateko programazioetatik. Bestalde batetik, hasi ginen baloratzen, aurren parte hartzea nola, ez? Loreak lehen aipatu ditu kontu batzuk, asanbladak. Karo, baina nola egiten da aurren asanblada bat? Zako zen oso imaginatzen hori nola egiten den. Jakin ginen arte, Gopegiko eskolan Araban, errekreotan adibidez aurra asanbladak egiten diela. Eta junginen ara ikusi ginen aurra asanbladak zelakoa dien, eta aurra asanbladak ez dauki imaginatu gaztetxeko asanbladakin zer ikusirik. Di askoz motzauak. Berretxi behar duzu, hartu behar duzu kontutan bebai, dagoela umiak dakitenak irakurtzen, eta idazten, eta ez dakitenak. Adintarte ezberdinak, ze gukin dugu beste kontu bat izan da, saiatzie adintartekin euen banaketa apurtzen. Hau da, nolabait, banaketa izan ordez adinka izatea beste modu batez. Hori esan beste erronka bat, ez? Zela euki 3 eta 12 urte arteko umiek batera eta guztekin lana, ez? Hor dago eskola txikien adibidea. Horrik ezinbestien adintarte danakin itzen dauelan. Orduan, hor ere, egon zen eurekin harreman bat, eta zerainen, eta abar ikusten, ez? Hasigitzen orduan eraldatzen, eta urrengo gogoeta zen espazioi buruz. Alde batetik, barne espazioa, zela ludotekaren antolaketa, eta bestetik plaza. Ze, karo, gure ginu jolastie, baina plaza zen, plaza da purra grisa, pur bat, soso xamarra, karo, hasi ginen hori nolabait eraldatu nahian. Oso gauza xumeekin, ze proiektu xumea da. Igual, lorategi txikitxo bat, ala kanpoko jardinetan txakurkakak salatzen, gero ikusiko dugu argazkiren bat, karo, ezin dozu jolastu belardian dauelako txakurkaken problema, eta, baina plaza ez da umeena bakarrik. Ume konpartitzen da plaza bizilagunekin eta beste herritarrekin. Orduan, benzin saiakera batzuk eta asanbladaren bat egin zen bizilagunekin batera. Nolabait, umei aipatuz, nolabait erabaki markua edo subjetuek hori eraki behar dauena apur bat gora udala, ez? Osea, plaza bat ez da bakarrik umeena. Lehen Loreak aipatu dau parte hartzea nola. Adibidez Leioan, umeek, badago hortxe baita umeekin programa bat, plantatu zauen €1.000.000 balorautako akuarium bat egitea. Guk hori ez dugu ikusten nolan. Gehiago izan bida gauzagarria, eta niri pertsonalki naiz, eta horri buruz ez dugun gehiagi landu, umeen iritzi dana jun behar dia misa, edo hori nola egiten dugu.
Ez da hori konpartitu behar herriko beste kolektibotan eragileekin? Bueno, bapurtxo bat, ikusten duzuek galdera gehiago dira igual erantzun baino, baina da bai zuek ulertzeko gu ze prozesutan gazen. Bestetik, elkartu ginen Tonucciren obrarekin, eta Tonucciren obrak ekarri zuzkun nola baiteko ikuspegi irikitza bat. Gauza batzutan, gaina esan behar dau, bergar batek itzuli euela, hori behin hemen egonda aipatzeko meni, Tonuccien obrako gauza batzuk ez ditugu gertu ikusten. Beria da planteamendu bat Italiarako, Italiago aldean, eta adibidez guretzako importante den aldagai batzuk berak ez ditu kontutan hartzen. Adibidez hizkuntza edota herrimenduak eta bestelako eragile sariak agian Italian bastaukienak bintzat Fanon edo eta Palermon eta horremesteko pixua. Horren, hasi ginen Tonuccirekin, eta Tonuccien idea batzuk nolabait ekarri zuzkuen erregaia pentsatzen jarraitzeko eta amesten jarraitzeko. Ze, ideia kate bada, aber ulertzen duzuen guri ze paso jakun. Azten gara kezkatzen, noski, umek gure dabe kalera irten. Bale, orduan kalea ere nolabait gure ardura izan behar da. Segun nahi badugu kalean jolastu, kalea prestatu beharko dugu, o egin beharko dugu lanketaren batzu kalean. Baina esaten badugu kalea eta auzoa dauela apur bat patxal, eta badazela bertan agian behar dela zerbait hori bizi berritzeko, lagundu gehike hortan adibidez ludotekako erosi beharrekoek auzuan erosten. Izan alda modu bat, gure kezkada hori. Orain arte ez gara kezkatu izan horrelako kontuez. Dinote norbere printzipioak salbu, ez? Beti dugu jende bat konprometitua, beste jende desetz. Nolabait ulertzeko pentsamendu irikitzea. Eta holan amaitzu ginen irigintza batzordien egon zan apoa edo plana, hor ere parte hartzen eta iritzia emuten. Orain arte, aixielde eta irigintza neke sustartu altzien. Baina noski, guk behar badugu kalean jolasteko baldintza batzuk, baina irigintza ere gure kezka izan behar da. Eta holako pentsamendu kate bat, eta danen erantzuna be ez daukogu. Gaur egun zetan gabitzen. Ez, ari gare gauza xumeak egiten. Iraultza ez da neguko jauregia salto sartzea, baizik eta da hortutxo bat jartzea, baina hortutxo, hektarea bat, zati milioi bat zen badan, baina die, 2 mazeta. Ulertzen duzue, ze eskalataz ari garen, edo da jardin baten txakurkakak salatzie, edo da planteatzie akampada bat plaza baten. Da familiekin batera jai bat egitea. Da erabakiak 5 minututako asamblea baten hartzea. Ze ez pentsa asambladak 5-10 edo asko jota ordula orden. Hortan gabiz, orduan batzutan geure burua apurate jetxi behar dugu lurrera eta esan, objektiboki gauza oso xumea die, baina xumetasun horrek ekartzen ditun galderak oso sakonak die. Bestetik, nolabait proiektu ez ze premisa lantzen ditu, aldatetik harremanak. Aurren artean, hor Blanka be lehen aipatu daue, gaztematika be hori azkenean dela nola lotu udal zerbitzua gero bestelako eragileekin, bestelako sareekin. Azkenean, harremanak aurre artean, harremanak auzuan, harremanak herritarrekin, bestetik hizkuntza. Guretzako behona da kalera irtetzea jolastera adibidez, hizkuntza ez lotzeko espazio konkretu batekin. Hori askotan pasatzen zen, ez? Eskolakin, ludotekarekin lotzen da hizkuntza eta kalera irten da, hor ikusten genizkion nolabaiteko bentajak. Bestetik espazioa, barne eta kanpo espazioa, nola den antolatuta, eta ez? Adibidez, okendoko ludotekan, hor egin dago eskenatoki bat, ikuskizunak egiteko, inguruko tabernarekin laguntzaz, eta ez? Eta gero bestetik aurren autonomia.
beldurra dau, eta gehiago beldurra da aldagai bat neko presente dagoena, umeak kalean bakarrik ibiltzarena, kotxea diela, besti dela, gaina alarma soziala desenteko izaten da horrelako kasutan. Eta, guk uste dugu aldatik hortan eragin leikela, eta gero bestetik ezitzaia izan ordez markauko dauena dana, bidelagun edo nolabait beste rol batzuk landu alditxule, ez? Aurrenekin armetan dauenean. Hortaz, funtsean gurea da pentsamendu aldaketa bat. Eta pentsamendu aldaketa hortan egindako pauso batzuk. Gauza batzuk oso aldaketa txikinak izan die, beste batzuk ekarri daue garapen sakon hau bat atzien, eta da prozesu bat dauena bizirik. 3 auzotan da 3 udal ludotekak, auzo bakoitza mundua da, beharrak ez igualak, ustuen nagorek edo aipatu dauela. Azkenien, zuek imaginau, ez? Labe garaietan Angiozarren eta Oxirondon proiektue bardin ingo litzaken. A priori, agian gero ikusiko litzake, Angiozarrek dauken egitura, tradizio eta entornoagatik gauzakin aldien modu baten, labe garaietak dauko beste historia bat atzien, de igual bestelako kondizio batzuk, eta Oxirondok igual beste bat. Gure pasatzakako antzeko zerbait, aldatetik, lokaleek, eraikinek, emuten dituztelako aukera eta muga diferentiek, bestetik, harremana dauena gurasuen ohitura, parte hartzeko, auzoaren egitura, dalako oso ezberdina, eta ero beste mete realiade soziolinguistiko eta barbei delako oso ezberdinak arrazaten. Orduan nolabait filosofia baten barruan proiektuak gauzatu behar die kasik modu diferente batzuten. Ez da iguela lanketa egin behar dana arrasteko erdigunien, edo Santa Maina auzuen, adibidez. Eta ontxe, apur bat sortutako idea guztiak izan dira guretzako emozio bat, eta mentxekarri dut argazkatzuk gure ikusiko dugu, eta apur bat ontxe horrari gara herri mailan, hauxe zela landu eta hitz egiten, eta barrez, hauxe, igual leharditxek enduko naz, ez naz gaina txikine. Auzotar baten hortutik, emundako lurra batzen, Santa Mainan, jarretxo nago, hau asamblea bat, Azoka plazan, eta ikusten dozue, mentxe be hortu gintza, hor jubilau batekin harremanetan, jarretxu. Lurrarekin kontaktua, natura, hori bai garrantzia mute jakon kontu bada. Hau espazioaren antolaketa, gauza gutxiagorekin, lehen eukegun joera bat elementu asko eukitzeko igual barruan. Hementxe, eurekin batera ustota dela tratu honen kanpainaekin lotuta. Hemen kendon apur bat nazmasa. Hortxe ikusten dien San Miguel kajak di eskenatokian parte, ez dugu noski ez pentsa txarto, baina da eskenatokien oinarria egiteko okurru jakun material honenetako bat. Hau Euskararen egunean bueltan, Zeberraltube plazan dekoratzen, apurak kalera irten eta kalean ere presentzia. Hemen Azoka plaza bebai. Esan Azoka plaza desente erabili dugu, dago kendoko ludoteka onduan eta espazio oso goxue da horako gauzak eta itxeko, kanpuen. Mentxe lurrakin eta trasteratzen, hortu gintzan. Ikusten duzu zenbat hektarea dauken gure hortuak, ikusteko zer dan. Hemen nolabait eurekin ekintzak proposatzen eta tekian Euskaren egunekoa, mendiak ez dut ondo irakurtzen. Jarraitxu, mesez?
Bai, hemen ludoteka barrutik, gurasuekin, eta apur bat... Hortan, hau da, usaetxen, bueno, kontatu beharra dauket, umeekin batera, bueno, konta joaken, eta zehingo dugu plaza hau edertzeko, zehingo dugu burdinate plaza hau edertzeko. Eta eurak esan zuzkuen, laberinto bat jarri eta gero tirolina bat. Claro. Laberinto bat, bai. Eta egin marrazkileak eta bat, eta ikusten duzuen gomentxa die boskak. Euren botuak. Bai, umeek botua muteko daukien modua. Bai. Claro, laberinto hori, gero aurrera eraman bizan. Bueno, horritzen izan udalakin, nolabait adostu zan, intziditu zan asko ezin zala izan zerbait finkua. Hau da, plaza ez talako guria bakarrik, plaza konpartitu itxen dugu, ezin da okupatu horrelako espazio bat, eta epe aste kopuru mugatu bat, petzajat, ez da izan bat, ez da izan, 10 aste, horren bueltan, agen zerbait gehiago, eta apurate garai honeko sorgine laguntzakin, lastoa erabilita, gero inguruko enpresek eta utzitako paleak eta alako kontuekin inginun laberinto bat diseinu horri jarraituz. Erakutzen bezez, berrio bat atzera, diseinu... bai. Bueno, trampakin eta pistak eta bar. Gero, izan politxaz auzotarrak ibili zen zaintzen hori leiotatik, balkoetatik, bandaluen gandik eta bar. Ez, baina demostratzen dau, lanketa bat egon zala, ondo hartu izan zala, nahiz eta bukaeran, azte santutan euripilo batin degradatu. Eta, bueno, horre, eukizan bukaera apurtxo bat bustia, asuntuak. Baina, bueno, egon zala laberintua inzabien, da oso ondo pasau zabien. Ontxe baina, hor, eskerrik asko. Hau da jai bat, hau da plaza usaetxeko ludoteka, hau da ludoteka kanpora ateratzea, aulkiekin, bestia plaza hori da, bai, hor txekustu zue nola bait, arlauza pilo bat, aterpe batzuk objetiboki plaza ondo dau, jolasteko, baina gero ez zan egoten jenderik hor. Hau Santamainako ludotekan, hementxe karnabalak ospatzen, eta bueno, hemen jaiak eta jarraitzu. Hementxe Santamasak, hortxe dago etxerria, zuek irudikatu, etxerria, orgoian. Hementxe beste asamblea bat, eta hitzak eta hartzen. Hementxe jubilauekin, Santamaineko ludoteka dau jubilauen azpiko solairua da, goixean dau erretiratuen taberna, eta hementxe beraiekin, nola baitz, hartu emanien. Hor baratza, hementxe hau usto dala tratu honena, lehen konfundirunaz, bai. Hementxe akta hartzen asamblea baten, akta ere hartzen da, eta akta ez da bartzen ez hitzaiak, akta konpartitu itzen da. Hementxe ere hitzartziak eta beste asamblea bat, usaetxen baita. Eta hau da, lehen esan dut zuten txakurkakak markatziek globoekin markatu zen txakurkakak, eta txakurkaka asko zazen. Ez, gero arazo da, orduan, noski, orain arte agian guk ez zaukogun txakurkakekin, bueno, agian kontrakotasuna bai, baina ez zan gure lan esparrua, ez? Zen hori izan udalaren marroi bat. Sekula marroi berba, eta, igual oin gu hasi bargara nola bait kontzientzazio baten behar dugu herriko jardinak guk ere jolasteko, ez? Ulertzen duzu zelako gauza bat edakar bestie, ez? Eta pentsatzie, eta bebai, salaketa simpatiko bada, eta bebai ikustarazteko, dauen errespetu falta kasu mentzat. Hemen gurasoekin batera injako jai bat, lako jai ekintza bat, eta hemen, bebaitxa kaja pintatzen, danak elkarrekin, ludoteka kanpuan, eta hemen, lehen aipatutako eskenatoki xa, Santamasak uste diela, bai. Hoxe da, gero ja esautzuen, ni buleguen hau, asanbladak nola itxendien, nola garatzen dira, galdera zehatzak eukitzen duzu, igual honena izango da, beste momenturen baten edo tarrazetetik pasa, edo ez da hemen badaz batzu bergaran, igual lorri buruz lagundu
zuenak, ez dakit interes auki eskero. Eta hoxe da prozesu bat, abian dauena, ez dakiguna nola iritsiko dan, ze prozesu biziri dau. Eta, eukitxuna bere fruituak, bere buru guztiek, eta hor goiez, urrengo pauso bai daia, pur bate udalakin batera ari gare, eta bagarakin batera pentsatzen herri mailan honen bueltan edo baitxea gaztematika eta baitxea herri ezitzaia hezkuntzatik planteatzen dana, horren bueltan zerbait pentsatzea, baina oraindik ere hausnarketan hasieran gaz eta ez daupena merezi kontatzea igual horrek emote ditzu fruituak aurrera. Baina, hoxe da. Eskerrik asko, Neko. Bueno, bai, eskatu behar notzuen, nik emondotu eskarra izabizei, Blankari, bai Loreai, bai nagote eta saioa junta, baina eta Nekori, ustotan anarkia txapo batekin geren denboria eta... Bueno, eta oin